Ba oso positiboa, ez? Duda askorekin iritsi nintzen, bigarren egunean etapa irabazi, lider maiota bi egunetan jantzi, oso esperientzia polita izan da, ez? Niretzat, aurtengo itzulia eta gogoratuko dut urte askotan. Zer moduz ikusi dudan? Ikusi dut ondo, aldapa gora agian indartsuena, baina gaur erlojupekoan Nairo eta kontadorrekin egin du topo, eta bereik izan dira gaurko honenak, ez? Ondo, betikoa, egunero gaude sufritzen, ez, ohituta gaude, eta ondo eramaten da. Orain entrenatzen jarraitu, Trentinoko giroa egin, eta nire helburu nagusia Italiako giroa. Motivazio handiarekin, hemendik oso ondo irten naiz, eta espero dute hemendik aurrera goraka egitea. Zergatik.